emakunderen lanaren bi eremu nagusiak. E, alde batetik, administrazio publikoekin burututako lana, berdintasunaren aldeko egiturak sendotzeko eta e, politika publikoetan generoaren ikuspegia zertatzeko neurriak martzan e, jar daitezen, eta bestetik, e, gizartearekin oroar egiten dugun lana, emakumen alduntzea e, bultzatuz, E, enpresetan berdintasuna egoera sustatuz, emakumeekiko indarkeria prebenitzeko ba neurriak hartuz, e, diskriminazio kasuetan aholkularitza eta defentsa eskainiz, bai eta gizartea e, berdintasunaren alde sensibilitzatuz ere ba besteak beste.